Bereziki abetatza gara, Txorierriko, zonaldeko, Bizkaia, herri guztietako gazteek osatuta. Erpeltera, Belgika abiatu genuen gure abentura. Gazte abetatxeetako Europako lehiaketaren 72. ediziora. Ilusio handia dugu Europa mailako ekitaldi honetan parte hartzeko. Eta eskerrak eman nahi dizkiogu Bizkaiko Foru Aldundiari emandako babesagatik. Bere lankidetzagatik bidaia hau posible egin delako eta euskal kulturak, euskal gazte koralisten bitartez zabaldu delako. Bidaia osoan zehar ematen ditugun pauso eta printzipien guztien berri emango dizkizuegu. Horrela, sare sozialen bidez, gure abenturan parte hartzeko aukera izango duzuen. Eskerrik asko!